Debako udalak eta elkar argitaletxeak eskaintzen duen Tene Mujika beka aurten Eneko Aizpuru idazlearentzat izango da. Ze proiektuari esker, oraintxe bertan ezagutuko dugu Aizpururen eskutik. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik. Eta zorionak. Eskerrik asko. Bai, hori, konta iguzu, beka hau konkretuki ez fikziozko lanentzat da, ez? Zuzenduta dago. Bai, hori da, Euskal Herriaren historia hurbilari buruzko azterketa, kronikak, saiakerak, ez? Pixka bat dira sari honen xedea, ez? Eta orduan nire lana ere ildo horretatik doa pixka bat, ez? Eta zertan datza, konta iguzu zure lana? Bai, hau da Bidasoa ibaian gora, Bokaletik Sorbururaino, oinez egindako ibilbide baten kontakizuna, ez? Eta bidaia hori aitzaki hartuta eta Bidasoa ibaia ardatz hartuta, paraje horietan gure historia hurbilean gertatu diren hainbat gertakari eta istorio jaso nahi ditut, ez? Gauza asko gertatu egin dira leku berezia delako, hor muga egiten du eta... Bai, hori da, alde batetik Bidasoa ibaia pasabide naturala ere bada, ez? Hainbat lurralde elkarrekin harremanetan jartzen dituen toki bat, baina zuk ongi esan duzun bezala, aldi berean muga ere bada, ez? Bi estaturen arteko muga, ez? Eta horrek ere historian zehar, hainbat pasadizo eta hainbat ondorio ekarri ditu, ez? Eta nola sortu zitzaizun ideia? Bai, nik joan dan urteko ekainean, Moldaviara bidaia bat egin nuen, ez? Eta bidaia hori aprobetxatuz, bidaia reportaje batzuk idatzi nituen Berria egunkariarentzat, eta jada, herrialde horretako memoria kolektiboarekin lotutako hainbat istorio eta ezagutzeko aukera izan nuen, eta Euskal Herrira itzuli nintzenean, ekainean, orduan zegoen puri-purian, Afrikar migratzaileen pasa hori, ez? Bidasoako mugako auzi hori, ez? Irunen gaur egun ikusten ari garen hori. Eta neure buruari esanean, zergatik ez idatzi, kontu horiekin lotuta eta bide batez Euskal Herriaren historia hurbileko hainbat gertakarirekin lotutako liburu bat, ez? Eta, proiektu idazten hasi nintzen, eta Tene Mujika bekara aurkeztea erabaki nuen, ez? Eta lortu egin duzu? Bai, badirudi gustukoa izan dutela, eta orain lan gogorrena dator, ez? Idaztea eta proiektu hori garatzea, eta, ikusiko dugu. Urte bat daukazu egiteko? Bai, hori da, urtebeteko epea da, eta pixka bat, lagin bat bidaltzen da, beka horretara, eta zuk garatuko dituzun gaiak eta azaldu behar dira, ez? Eta, hori da lana, ez? Eta pentsatzen dut baietz, pentsatu egin duzula nola antolatuko zara edo ze momentutan daukazu proiektua? Bai, hildo nagusiak finkatuak ditut, ez? Ze gertakari nagusi batzuk, oso aipagarriak izan direnak Bidasoa ibaiaren inguru horretan, ez? Eta horiek ia finkatua ditut, eta gero ere, ibilbide hori, oinez egiten dudan ibilbide horrek, arian, ez? Hor sortzen diren historia eta kontu berriak ere hori jasoko ditut, ez? Azkenean, Bidasoa ibaia da, ez? Emari nagusia edo enbor nagusia, eta gero hori, hainbat historio, ibaiadar modura, ez? Ze polita. Itxatxeko zaizkio, ez? Hildo nagusi horri. Eta aipatu daitezke ze nolako gertakizunak agertuko diren? Bai, begira, gure historia hurbilarekin lotuta, aipatu nahi nituzke, adibidez, Mikel Zabaltzaren kasua, ez? Endarlatxan gertatu bere desagerpena, eta gero agertu zen bere gorpua, ez? Bai.
eta Guardia Zibilak Intxaurrondon torturatu hil, eta bere gorpua Bidasoa ibaian utzi zuen, ez? Eta historia hori eta prozesu hori azalera ekarri nahi nuke berriro, ez? Gogoratu zer gertatu zen, nola, ez? Eta aldi berean, baita ere aztertu nahi nuke, hain justu Mikel Zabaltzaren gorpua agertu zen tokitik oso hurbil, 10 urte geroago, etak Eduardo López izeneko polizia hil zuen, ez? Bai. Paraje horretan bonbaga jarrita, ez? Da hori ere aztertu nahi nuke. Eta gero, lanaren beste gain nagusi edo zentral bat izango da joan den mendeko 70ko hamarkadan muga zeharkatu zuten migratzaile portugaldarren historia, ez? Historio latza, badirudi hildakoak ere izan zirena, ia 1 milioi bat migratzaile portugaldar pasatu omen ziren 1973tik 1973ra bitarteko epean, eta hor historio latzak daude, ez? Eta hori lotu nahi nuke baita ere gaur egun Irunen gertatzen ari denarekin, ez? Afrikar migratzaileen etorrera horrekin, ez? Bai. Beraz, laburbilduz esango nuke, iragana aipatu nahi dut, baina baita ere iragan hori lotu nahi dut gaur egun gertatzen ari denarekin, ez? Alde batetik, Portugaldarrena frankismoko testu inguruan ez, eta orain ez gaude diktadura batetan, baina konparazioak egin daitezke. Bai, azkenean migrazioaren fenomeno hori ez da eten, ez? Bai. Sufrikarioen katea ez da eten. Eta joan den badirudi, ezagutu ere edo oroitu ere egiten ez ditugun gertakari horiek, ez? Badirudi historiaren zabortegian, ez? Geratu direla Portugaldar migratzaile horien sufrikariak, ez? Muga zeharkatu zutenean, baina berriro ikusten ari gara, ez? Errepikatu egiten dela, ez? Orain ez dira Portugaldar migratzaileak, baizik eta Afrikatik, Burkina Fasotik, Senegaletik eta beste hainbat herrialdetatik datozen migratzaileak dira, ez? Baina egoera bera da, ez? Bai, amankomunean dute azkenean bizitza on baten bila daudela. Hori da, eta gero nabarmendu nahi nuke baita ere nire lanean mugaren garrantzi hori, ez? Noiz eta Europan itxuraz mugak desagertu behar zirenean, ez? Berriro badirudi harresiak altxatzen ari direla, ez? Eta, hori guztia badago zer aztertua. Orduan, esan dugu ez fikziozko lan bat dela, eta hori ze generoetan mugituko da? Bai, izango litzateke saiakeraren, kronikaren eta bidaia erreportajearen arteko nahasketa bat, ez? Zeren, aipatu ditudan osagai hori ez gainera, Bidasoa ibaia bera ere bada protagonista, ez? Eta orduan, bertako ingurumenaren eta natura kontuen eta industrializazioak adibidez inguru horretan ze eragin izan duen, eta hori ere aztertu nahi nuke, ez? Nahiko itxura ona, Oain ikusiko dugu, zertan den, pozik nago eta ilusio handia dut proiektu hori garatzeko, eta ikusiko dugu, ez? Zertan geratzen den. Bai, hasteko hori epaimai baten errekonozimendua jaso egin duzu, zer suposatu du zuretzat beka honek? Bai, niretzat poz handia da, ez? Beka hori jaso ahal izatea, eta alde horretatik, esker ona adierazi behar dut, ez? Eta hain zuzen ere, horrek epe bat ematen dizulako eta ziurtasun bat, ez? Lana garatzeko bultzada, zure lana egiteko bultzada da, ez?
eta ilusioa eragiten dizun gauza bat da, ez? Eta, alde horretatik, errekonozimendua da, ez? Zuk esan duzun bezala, bai. Esan duzu Berria egunkarirako bidaia erreportajeak idazten aritu egin zarela, zure ibilbidean argitaratutako lanetan batez ere eleberria landu duzu. Bai, hori da, Erein argitaletxearekin 3 nobela beltz argitaratuak ditut, Errauts, Eransuge gorriaren urtea eta Lertu da festa, ez? Eta hain zuzen, bai Errautsen eta bai Eransuge gorriaren festan, hor immigrazioaren gaia ere lantzen dut, ez? Beste ikuspegi eta teknika batzuekin, fikzioaz, ari gara, ez? Baina azkenean gaiak, naiz eta genero ezberdinak landu, azkenean askotan gaiak errepikatzen dira, ez? Baina beharrezkoa delako, ez? Hor dagoen errealitate bat delako azkenean. Bai, hori da, esatekerako lehen aipatu bezala immigrazioaren gaia, ez? Pilpilan dagoen kontua da, ez? Ez Europan bakarrik, baizik baita ere, Amerikan, Asian eta azkenean mundu mailako gertaera dira, ez? Eta hor ikusten dugu mundu mailako gertaera horiek, tokian eragina dutela, ez? Eta zertan gauzatzen diren eta zurmitzen diren, hori bai fikzioak eta kasu honetan ez fikzioa lagungarri izan ditezke, ez? Errealitate hori jasotzeko, ez? Eta irakurlei erakusteko, ez? Hala ere, pentsatzen dut hori, azkenean beste genero ezberdin bat denez, prestatzerako garaian ere prestakuntza aldatu egingo da, ez? Bai, jakina, azkenean fikzioan badira pertsonaia batzuk, ez? Eta beste batzuen larruan sartzen zara, ez? Beste batzuk dira, zuk sortzen dituzun beste pertsonaia batzuk dira, ez? Errealitate horretan murgiltzen direnak, eta, ez? Eta aldiz, ez fikzioan, kasu honetan orain garatuko dudan lan honetan, beste ikuspegi eta teknika batzuk lantzen dira, ez? Hala ere nik esango nuke, fikzioan egin dudan lana lagungarri dela, gero esparru berri honetan ere aritzeko, ez? Eta ikerketa lanak eta bar, fikzioa sortzerakoan ere erabili egiten da, baina ez? Hori da, eta adibidez ikerketa kontuak aipatzen dituzula, nire novela beltzetan, ez? Beti badago ikertzaile bat edo ikerketa aurrera daramana, ez? Fikziozko pertsonaia bat, baina garatu nahi dudan lan honetan ere, lehen esan dudan bezala, badago ikerketatik ere eta beltz ikutsu bat ere badauka, ez? Azkenean, aztertu nahi delako, ikertu nahi delako, zer gertatu zen egiaz, migratzaile, zein izan zen migratzaile portugaldar horien patua, ez? Asko, hor badaudelako, hildakoak, ez dakigu zer egoeratan nola hil ziren, zenbat hil ziren, badirudi duela, ez dakit zenbat mende gertatuko dago historia bat dela, baina ez da, orain dela 40 urteko kontu bat da, ez? Badirudi anzturan geratu den kontu bat dela, ez? Eta hor badago ikerketa bat, ez? Esan duzu, historia hurbila, ez? Bai, hori da. Eta hori idazleaz gain, detektibe lanak ere burutuko dituzu. Bai, alde horretatik egia da, ez? Badago ikerketa bat egiteko bide bat edo badago hor, ez? Kontu horretan. Azkenean, migratzaile hauen historia, lehen esan dugu bezala, ahazturan geratu delako eta badirudi ez dagoela hor lauso dena geratu dela eta duela gutxi gertatutako gertakariak dira. Hori izango da beraz, liburuaren edo zure ekarpenetako bat, argi pixka bat hori eskaintzea. Bai, hori da. Eta orokorrean gero esango nuke, lehen esan dugun bezala, azkenean
ibaia, Bidaso ibaia ardatz hartuta, azkenean hainbat historio kontatzen dira, ez? Ibaiaren ondoan sedimentuak balira bezala urtez urte metatu diren istorioak berriro azaleratzeko nahi badago, ez? Lan honen atzean, hori da lan honen xedea, ez? Esaterako baziren hor Bidasoa ibaian, duela urte asko, baziren hondartzaileak, oso ofizio gogorra, ez? Eta hondartzaile hauek ibaiaren ondotik area ateratzen zuten, hondarra, ez? Eta hondarra eta lagarra biltzen zuten. Hain zuzen ere, gure lana pixka bat hildo horretatik doa, ez? Hor metatutako historio horiek berriro urrazalera ateratzea, ez? Ezakitzen bat metafora egin dituzun dagoeneko, baina, bai, gero eta itxura hobeagoa dauka, bai. Eta, orduan, berria jaso zenuenetik, lagina eginda zenukazun, bidali egin zenuen eta bar, esan duzu. Nola antolatzen duzu zure egunerokotasuna edo egunero idazten duzu? Gustatuko litzaidake egunero idaztea, baina askotan ez da aukera hori izaten, ez? Galdera hori egiten didatenean nola antolatzen duzu zure, noiz idazten duzu, eta nik beti erantzuten dut, aldudanean, ez daukat ordu finkorik, nire, egin beharrez gainerak aldudanean idazten dut, ez? Jakina, beka honi esker, denbora erosteko ere aukera izango dut, ez? Eta, pentsatzen dut, horrek ere, alde horretatik ere, beka hauek eta laguntzak idazlentzat oso lagungarri dira, ez? Askotan, sariak baina, egia da, benetan lagungarri direnak bekak dira, ez? Holako, azkenean, denbora irabazteko, denbora erosteko aukera duzulako, ez? Hori, idazteaz gain, itzultzailea zara, eta nupen lan egiten duzu? Bai, hori da, bai. Bai, ez dela gutxi, azkenean hori denbora lortzeko eta... Bai, azkenean ez gara denbora osoan ni ofizioz ez naiz idazlea, ni lanbidez itzultzailea da naiz, ez? Hori da nire ogoi bidea. Baita ere hori zara esan nahi dut. Bai, hori. Bai, hori da, eta azkenean ibili behar zara batetik eta bestetik noiz zure denbora librean eta idazteko denbora ateratzeko, eta hori hortxe dago, ofizioan da. Orduan, ilusioarekin? Bai, oso pozik nago, egia esan ez nuen espero, proiektua sarituko zutenik eta ez usteko pozgarria ez, izan da. Eta bai, oso ilusionatua nago, bai. Zergatik uste duzu aukeratu dutela edo zer da epaimahaiak nabarmendu duena? Hori beraiek esan beharko lukete, ez? Baina, zerbait... Ez ni beraien lekuan jarriko, baina ez dakit, agian proiektu horretan hainbat gertakari jasotzen direlako, ez delako mugatzen kontu bat aipatzea, ez dakit, agian horregatik, eta gero Portugaldar migratzaileen kontu horrek gaur egungo Afrikar migratzaileen etorrera horrekin lotzeak iragana eta oraina lotzeko aukera ematen duelako, agian horregatik ez dakit, baina hori beraiek esan beharko lukete. Primeran, orduan urtebete daukazu, eta horren berri izango dugu orduan, argitaratu egingo da, bai edo bai? Bai, Elkar argitaletxeak argitaratuko du, eta, orain egiten dugu lan hori, eta, gero-gerokoak, ez? Hori da. Eskerrik asko zure denbora eskaintzeagatik. Zuei. Eta hurrengora arte. Eskerrik asko, ondo segi.